Dirudienez, hori parte eguerdi aldean Lezamako familia baten sukaldera tiro bat sartu zen, sukaldeko leiotik, eta familiako hainbat kide une hortan sukaldean bertan ziren, ez? Dirudienez, sukaldearen parean, balkoian, banderola bat zuten, presoen Euskal Herriratzearen aldekoa, baina gertaera azken batean hori da. Osea, haietako bi sukaldean zirela, tiro bat leioko kristalean barrura sartu, eta haien altueran, paretan, nolabait, sartuta gelditu zela. Gertaera hauek oso gertaera larriak dira, oso larriak, eta dakigunagatik, ba, soil-soilik, bueno, zoriak, kasu honetan, zorionak, ekiden du une honetan askoz ere gertaera larriago bati buruz hitz egin behar ez izatea. Gerta zitekeelako, persona horietako bat jo izana, bala horrek, eta bertan hil izana. Beste zer baino lehen, eta hau esan da, gure babesa agertu nahi diogu familia horri, eta gertaera hauen salaketa ozena egin nahi dugu. Aldi berean, salatu nahi dugu ere, komunikabide nagusien, gehien-gehienen, eta alderdi politiko gehien-gehienen, isiltasuna, edota epelkeria, edota gertaera hauen larritasunaren erlatibizazioa, hemen gogora ekarri beharra dago, duela ez horren beste, telediarioak, eta egunkarietako portadak ireki direla egun ezberdinetan zehar batzoki batzuetan pintala batzuk agertu izan direnean. Aldiz, horrelako gertaera larriak jaso direlarik, berriro diot, gu zeharo harrituta gauzka eta zeharo salagarria iruditzen zaigu, esan bezala komunikabide askoren eta alderdi politiko gehien-gehienen isiltasuna. Salatu nahi dugu ere gaurkoan bai ertzaintzaren, gorputze polizial ezberdinen, baino baita judikaturaren ere pasibitatea, permisibilitatea, ez denean, eta edozein kasutan rasero bikoitza. Dakigunagatik, persona bat identifikatuta dagoelako, prensan agertu diren hainbat identifikaziok diote, persona hori ustez tiroa jozuenak polizia espainol hoi bat dela, eta esan bezala, medioetan agertu den informazioagatik, persona hori identifikatu dute, baina dirudienez, bederen ez da zentzu hortan inolako informazio horik atera, ba, persona honen kontra ez dute inolako neurririk, ez, neurri nolabait preventiborik hartu, ez. Nik galdera bat egiten dut, ahots gora, imaginatzen duzue zer egoera litzateken orain, edo zer zatekeen baldin eta alderantziz izan balitz, baldin eta familia horretako kideren batek tiroa jo izan balio ustez, ez? Gertaera horien nolabait arduraduna den polizia espainol oi horren etxeari, esaterako etxe horrek, balkoian bandera espainol bat izan zazakelako. Herri hontan, hori ere salatu beharra dago, Altsasukoak esaterako, kartzelan daude, taberna borroka bategatik. Herri hontan, tuiteroak, raperoak, titiriteroak ere atxilatu izan dituzte preventiboki eta kartzelara bidali, esan bezala, tuit batzuengatik. Herri hortan, Amurrion bertan, Julen Ibarrola gazteak 34 egun falta zaizkio urte berteko kartzela zigorra kumplitzeko, oso osorik betetzeko errutlagailuz egindako pintada bategatik. Herri horretakoa zen ere Alfredo Remirez, espetxean urte terdi egondakoa tuit bategatik. Eta gogorarazi beharra dago ere, beste adibideen artean, edo beste adibide bate jartzearen, herri honetan, Arkaitz Beion, preso politikoa, hil egin zela, bere kondena oso osorik betetzeko hilabete eskas falta zitzaiola, hil egin zela kartzelan, autobus bat erretzeagatik, 13 urteko kartzela zigorra ezarri, eta esan bezala kartzela zigor hori oso osorik betetzear zela. Baina aldi berean, herri honetan, esan bezala, gaurkoan salatzen ari garenaren moduko gertaera larriak jasotzen dira, eta ustez, gertaera hoien arduradun den horren kontra, ez da, ustez, ere, inolako
neurri preventiborik hartzen. Eta herri hontan ere, eta hori ere, hemeroteketan dago, esaterako Falange Basko Espainola delakoaren burua bitan atxilotua, behin kartzelan egon da bi urtez, eta behin kartzelan egon da gero berriro ere, nolabait, hainbat ekintzeren nolabait gatik, bueno, dero, leporatu izan zitzaiona, etxean, dozenaka arma, hartu zitzaizkiona, arma horientzat gainera, inolako nolabait, baimenik ez duela, eta personali esaterako, kalean dago, ez? Beraz, honekin, salatu nahi duguna, gozen salatu ere, san bezala da, nolabait, erabiltzen den rasero bikoitza, ez? Batzuentzat, kartzela, preventiboa, eta kartzela, nolabait, zigorra, eguneroko ogia da, eta beste bantzuentzat berriz, dirudienez, ba, bueno, alako gertaera larri batzuk, ez dira, sikiera, motibo, inolako neurririk hartzeko, ez? Itxura guztien arabera, inkontrolatu baten, ez? Ekintza baten aurrean gaude, baina guk esan nahi duguna da, gertara hauek oso kontestu, konkretuan, determinatuan, eta zentzu horretan, kontrolatuan, eman direla edo ematen direla, ez? Askotan salatu dugu Espainiar estatuan ematen ari den involuzioa, involuzio betea, askotan esan dugu Espainiar estatua dela estatu bat eskaintza demokratikorik gabea, ez Kataluniarako, ez Euskal Herrirako, eta eskaintza demokratikorik ezean, behin eta berriro violentziara, edo violentziaren erabilpenera jotzen ari dena, ez? Zentzu hortan, ozen salatu nahi dugu, aspaldi honetan bezala, bai Alderdi Popularra, bai Ciudadanos, bai Vox, sortzen ari direla, egoera bat, alako gertaerak eman daitezen, hiru horiek ere, eskuz esku, sortzen eta gorpuzten ari dira, barne etxai bat, kasu honetan hirukoitza, nola baite, involuzio hori justifikatzeko, eskubide zireta politikoen, nola baite, murrizketa hori justifikatzeko, eta etxai hori, esan bezala, hirukoitza da, eta da, independentismoa, Euskal Herrikoa zein Kataluniakoa, emakumeak eta persona migranteak. Eta konfirmatuko balitz, esan bezala, ekintzauen egilea edo arduraduna, polizia ohi bat dala, gertaera hauek, bere kontestuak ere, badute aurrekari garbi bat, ez? Eta da, garaian Angel Berruetaren hilketa, ez? Garai hartan ere, inkontrolatu baten, nolabait, ekintza, izan zen, garai hartan berriro diot, azkenerako konfirmatuko balitz, ez? Ekintzauen egilea edo arduraduna, polizia hoi bat dala, baina garai hartan ere, gertaera hura, Angel Berruetaren hilketa oso kontestu determinatuan eman zen, ez? Eta izan zen kontestu bat, non Alderdi Popularra, martxoaren hamaikako gertaera larri haien arira edo hildotik, gezurrak erabiliz, manipulazioa erabiliz, nolabait, sortu zuen giro bat, ezkera bertzalearen eta bere inguruaren eta oroar, nolabait, euskal independentismoaren kontrako, ez? Esan nahi dugu ere, gaurkoan, eta horrein aurrekoan edo aurreko puntuan egin berri ditudan hausnarketen arira, arazoa ez dela Vox, naiz eta behin eta berriro horretan ikusten ditugun batzuk, ez? Arazoa ez da Vox, azken batean oinarri-oinarrian eta funtxean, bai Vox, bai Alderdi Popularra eta bai Ciudadanos, ados daudelako, ados daudelako, eta oso garbi adierazten ari direlako, zer egiteko asmoa duten, hitz egiten dute argita garbi 145 aplikatzeaz, Katalunian eta Katalunia zarago, hitz egiten ari dira birzentralizazio gogor bati buruz, hitz egiten ari dira emakumeen eta persona migranteen eskubideen murrizketaz, eta hitz egiten ari dira argi eta garbi eskubide sozialen murrizketaz. Esan bezala egoera hori oso larria da, egoera horren aurrean, hau behin baino gehiagotan ere esan dugu, ez da zilegi beste alde batera begiratzea, ez da aukera bat, nola bait perfilez jartzea, ez da esango dugu zilegi, ostrukarena egitea, are gutxiago egoeraren eta datorrenaren, etorri badatorrenaren, nola baite, larritasuna, ezkutatzea, erlatibizatzea, edoaren mozorrotzea, ez? Bakarren batzuk egiten ari dien bezala, esaten dutenean, hemen mikroklima batean bizigarela, edo oasi batean bizigarela, ez? Eta mikroklima horretan, edo oasi horretan, horrelakoak gertatzen ari dira. Zentzu honetan, ardurarako dei bat ere egin nahi diegu, beste alderdiei, noski, PP, Ciudadanos eta Vox, ez, beste alderdi guztiei,
argi eta garbi esan nahi dugu, alderdi horiekin, hiru alderdi horiekin ere, ezin dela paktatu, osea, hiru alderdi horiek ere, ezin dira, osea, demokratak balira bezala tratatu, ez direlago, ez direlago, eta sentzu hortan, argi adierazi nahi dugu, esan dudan hori, ez? Osea, alderdi horiekin ez dago, eta ez litzateke, inolako akordio, eta inolako, nolabait, hori konpromisoetara heldu behar, ez? Azkenik, hau ere esan dugu azken aldi hontan, egoera honi aurre egiteko modu bakarra dago, eta da, aliantza zabal bat, demokraziaren alde, antifasista, erabakitzeko eskubidearen alde, eta hori ozen eta argi esan beharra dago, ez dagoelako eskuin muturaren gorakadari, ez dagoelako fasismoaren gorakadari, aurre egiterik, nola baite, Espainiaren batasunaren gaineko, bere diskurso berdina erreproduzituta, eta aliantza horrek ere noski, izan behar du, progresozko edo politika progresisten aldekoa, ez dagoelako ere, eskuin muturaren gorakadari, fasismoaren gorakadari aurre egiterik, azken batean, fasismoaren eta eskuin muturaren gorakada horren oinarrian dauden politika neoliberal eta politika antisozial berdinak nolabait erreproduzituta edo aplikatuta. Eta bukatzeko, esan bihar Amurrion, bertan bueno, manifestazio bat egingo dela, deitzen duela, Ezkerra Abertzaleak, eta deitzen dugula Euskal Herritarrak manifestazio horretan parte hartzera.